kartzelan nun egon zen. Zeri, Santoña zen zen, Santoñan. Puerto Santa Maria dozen zen. Puerto Santa Maria zan Kadizen, baina... Ai, Kadizen. Baina gero Santoñan be bai. Santoñatik etorri zen etxera, hori tiko da egin. Hori dakit. Santoña da, zelan juen gaine zan da... Juen gaine zan ikusten, gero. Baina, igual, zu kontaba apur bat, lehen kontatu duzuna. Aiki etorri zanien zela. Zelan ama eta tia eta iruro jugentzen zen estazion de nortera, Bilbora. Eta zelan nik asko ez naz gogoratzen, baina zelan einzien abrazu bitzela, da ni hartu nabena eskuetan, ez jau bestekot, gero zelan etorri gainen be ez dokot akordurik. Baina zelan niri hartu uzten eskuetan hori be badeketan, eta amari abrazu bitzela, eta hortutik ba, ez jau ezin dut esan ezke ez dekot eta horretekoaz. Da zuzen bat urteko zen izan etorri zen. Nik bost dino aurrek. Bosteren? Bost paseute. Bost urti egon zen kartzela. Ama zua zegoen zen, bost hilabeteko zuzela eta erretratua aikeri kartzela bialtzeko eta data. Bai, nago da oin behar erretratua, bost hilabeteaz. Desatea biet, mai baten ganien hau, da ama heldute, da aikeri kartzela bialtzeko eta data dagoela. Ja,